sartu dira. Elkarri bostekoa eman diote. Bi izar handi hauek. Eta badoa joan. 6:17 une honetan. Lauan pumpa. Sakea luzez azpitik eraman Aimarrek. Irujoren aukera. Eta kanpora zijoan, nik uste garbi. Nik uste garbi zijoala alere. Zalantzan sartze erabaki du Aimarrek. Atzeraka ator Goizutarra, Eusi. Irujo. Bolea, ezker Ormarantz. Eraman Aimarrek. Ormabikoa kaskarra. Etzaio eskuan behar bezala sartu alere luze xamar. Erti bildu du Aimarrek. Jaso Irujo. Kantoko horra lehenbiziko hau. Juan. Ormabikoa. Hau ere ez. Ainona. Zabalean deja da. Aimarrek bildu Juanek. Eraman Aimarrek haze tantoa. Bolea. Txokoan eta tanto. Bat eta huts, baina lankideok ea errepikapena erakusteko modurik daukazuen. Tantoko boskarren pilotaka da izan dela uste dut. Irujok jo duen, edo hirugarrena sake bueltan izan alda. Baldekoa Xabier uste dute. Gantxoa nik uste kanpo antzela. Ea errepikapena. Ez du behin jakingo. Baina tankera emango diogu. Hau ez, hasieran. Tantoaren hasieran albaldi maduzuen. Ba, sake bueltan ezker gantxoa jodik eta peloto izan dek. Hirugarren pelotaka da. Gero tantoaren bukaera ikusi dugu orain eta Juanek nola ospatu duen zaleak bere alde